Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean behi esne sektorea solastuko gara eta horretarako Amaiurrera joanen gara. Miguel Jose Aristearekin egonen gara eta berak balorazio bat egingo digu nola joan den negua eta udaberrirako ze asmo dituzten. Esneko behien sektoretik haragizko behien sektorera pasatuko gara eta Pirenaika arrazaren inguruan solastuko gara azpilikuetan Fermin Barazabalekin eta saioari amaiera emateko bera aldera joanen gara eta urten izokinaren denboraldian lehenbiziko izokina beratar batek garrantzatu du, Xavier Lantzek, eta berarekin egonen gara ea zer dioen, ea zenbat ordaindu dioten eta nola doan izokinen arrantzako denboraldia. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan, Amaiurrera etorri gara, sat haranean gaude, eta bertako bazkidetako bat, Miguel Jose Aristia gurekin, abeltzaina, eta Miguel Jose, hementxe gaudeia behiak parean, belarra belagaian gibelkaldean, eta ja udaberriko tankera, eta zuentzatere beste animo bat, ez? Bai, egia, ja, noiz nire ordu zen, neguegan dago busti, eta, hasi du pixe goratzen nahi dela, mantxo iduzkiek indartzen nahi dela, eta, bazkare zaunde, sumetzen du ere iduzkien lehen izpioiek, eta bai dela golpi egiten, ez? Zuen kasuan, neguan ere behiak barrenin egoten dire, eta, pixka bat neguan nola joan da, ez egitezne kantitate aldetikan, kalitate aldetikan, prezio aldetikan, nola joan da? Prezio aldetik mantenitu ez, galden ude primaren hasi ginen prezio berzuen, 0,33 inguru hortan ibili gara litroko, goiti bete mantenitu de. Eta, esnean eta bugu izen du ratxa bastante ona, eta, hoi izaten azkean behialde betian nola duzun umaldiek edo gazteiri sartzen duzun, edo suertiak ere bai, eta ondiz gauz badire, eta, gu ibili gara esnealdien ibili gara bastante. Neguegan da luze, zeren, klaro, uste baino fitio sartu harri zentu, bildu harri zentu, lehen igual kontzentu gazar ondartaino, aurten bildu izan martugu antzuek eta migabaiek eta laizterra, zen, fitio txartu zuen. Eta gero nahi atrari izaten du maiatza amagortza edo hogei aldea atratzen, aurten ezin posible, orai dugu atrai, orai dugu amarraguni atraiik behiak. Eta orden, neguarron luzatu da, eta nahiko justu nik uste bai gut, orokorrean denak ere bazkak bastante apuretu gailatu garela primavererat, ez? Eta orai, lehenbiziko gortere agian pixke berandu xao heldu denez, pixket hortzen. Pixke erosi barrezen du gure kasuen, bertzek abeltzainek pentsatzen dutera bai, tarte hau iteko, ez? Bazka berrek hasi eitzinean, tartio ailatzeko, ez? Hori esan barron, azkenean zuek ere aurre ikuspenak egiten dituzue, badakizue urtero zenbatxo bazka inbarri izaten duzuen, eta dana luzatzen delikan, ez dut alarri, ez dakite zuek negurako bazka siloa egiten duzu, ez batipat? Bai, guk egiten dugu belar siloa, alde bat egiten dugu, dena siloa idorrek ez du egiten, dena belar silo egiten dugu, goiti bera, nik uste galdu urtean izan genuen urte hona izan zen, azken moztu ziren lauk orte daño moztu ginen, finken batean ailatu ginen bosgarna iterat. Eta, bazka bildude bazka, ez? Lo único, hoi errandutena, ez? Laizter xo hasi zen gara barneti bazkatzen, eta gero xo ateraztu batzen da, ez? Orduan hortan pixke bai murriztuela. Erranduzun bezala, guk ikus puntuek edo, nonbait bazkak eta gure kalkulotan goiti behiti, pasteo klase egiten du bazkak, ez? Aurten pixket aldatu zaizkidu gauzek, baina, bertze ize, orai pixket estutuko dugu orai, hementxen hilete bat izin dugu hori igual estuxago, baina, goiti beran ikuste bastante ongi ganden, galdu urteko bazkak eta onak atrazien arrontonak, atraziren, kalidade onak arpatu zen galdu urtean. Aurten agian kalidade falti zindu pixkat, zeren kanpoa beraz eta abonatu nahi adine, bustia gandelako, eta makinerik ez delako sartzen al, eta orduan hor ikusku ze urte aldu den, baina, igual kalidadea pixke failatzen aldugu, baina, esperantza dugu, bazka bedere kantidadia biltzen pinez. Zuek esneak kantitatean da kalitatea emateko, ongi bazkatu behar dire, behien eguneroko bazkan, esan duzu, belar silo egiten duzela desente, baina, hortan bakarrik ez zeratek geratzen, ez? Bazka gehiago egiten duzue.
Ez bai, desde luego, guk bazka egiten dugune, eta horrekin batean hartzen dugu maiz osoa, harto osoa, eta harto goxua ere bai hartzen dugu, ez? Hartzen dugu bietaik, hartzen dugu 600.000 kilo inguru bakotxetik, eta horrekin pasten gara urte guzi, ez? Eta horrekin, nola ez, pentsuet iten dugu, formula bat iten dugu, ze bazka labarian, ze kalidad labarian biltzen dugun bazkoiek analizetzen direnak, eta falta duen kalidadia mateko behiai bakotxa bere egunerokoan iten dugu gizortat proposatu gure pentsu, ez? Orduan bazka ekilibratu bat, eta, zuek ere, esan duzu naia belagaira begira, aber guraldean onaldu den, lur saiak aber pixoti dortzen diren, eta poliki-poliki jasiko zerete belarra biltzen, belarra mozten. Siloa, zuen kasuan, zanjan egiten duzu beti edo boloak ere? Bai, bolak ere egiten dugu, baina alguzia egiten dugu leku izan ez goztik nahiago dugu zanja. Zeren nik uste ateratzen den zanja bazka nolapaitere regularrago, ez, berdintsuago ateratzen da. Boletan beti bakizu, igual, bola tokatzen zaitzu arrasona, bertzia ez hain ona, segun belaian ere zezati hartzen duzun, balin beda bazterretan edo erreka bazterra, arpatzen duzu zikintxago, garbixago, eta orden, bolak izaten dute pixkat, erekitzen duzulek izaten da pixkat suerti izaten duzu gehiago gutio. Bola guzien, más o menos, bazka uste duzu ongen nabiltzule, baino, segun nola arpatzen duen bazterretan, motel txago belaia, olok esatratzen da gizortarat bazka, ez? Zanjan gutxi bera era, denak nahazten duzu, eta nolapaite biletzen da kalidad berdintxu, ez? Bazterrekoak edo zikintxo balen beda, bertzeak batean nahazten duzu, eta orden aurkitzen duzu berdintxuago, ez? Zanja, orden guk alguzia itzen gara zanjan betetzen, noskiztu zanjik aski bazka guziek biltzeko zanjarat, eta orden gainerakoak itentu enbolatzen dugu. Lursai aldetikan, lursai nahikoa duzuela momentu hori ditzen tamaina hartu duzuela, edo gehixo izango ez dute hobekixo? Laneko nahikoa da, ez? Laneko bada nahikoa, zeren kanpo badugu hektareak badia uniz, baizik dia uniz malkarra dire, eta malkarroik maten dute lana, sartzen duzu erditzekoa dinak, antzu dina, migaska sartzen duzu, baino alare, hoiekin zara jatzen jatera, ez orden garbitzen baduzu lana, lur saio dugun honetan, balen beginun makinaria sartzeko hektare batzu gehiago eta behien alapideko gutixo, hori zintzen, ez? Baina, gutxi horara biltzen duen terrenoakin nahikoa dugu biltzeko, ez? Balen begintun zelaiak o traktoreak sartzeko manera gogekixo, aixixo biliko gine, igual bazka egin biltzen duzu, eta aiateko gine, baina, momentunten dagona dago eta horrekin moldatu behar dugu. Egunero badakigu bitan behiak jaitzi barra direla, jaitze lan hori, denbora asko ematen dizuezu eri? Bai, azken gaten da denbora, azkenean ez da bakarrik sartu makinen, deiztea behiak urbildu makine patutak endu. Inbar duzu makine itzinen prestatu behar duzu, gero ondotik garbitu hartu zela ordoinoiek, eta horrekin batean, gu deiztekin batean, etzan lekuek eta garbitu hartugu, eta azkenen gaten da denbora, azkenen guri deizten kuadrako lan horiek egin bakarrik eta agatxeak barne gaten zaiku nola nahi 7-8 ordu gaten zaizkigu, goiz atxetan, ez? Osea, 3 lau edo 3 terdi eta 3 terdi edo gaten zaiku. Orduen gutxi bere hori gaten da, ez dela bakarrik deizte, ez? Deizten bakarrik behiak gaten dire 2 orduz deizten duzu, baizik, gero apaindu behar dire eta gaten da denbora. Nozbait planteatu duzu ez egit robot bat hartzea, erostea, edo kontuak ez dute ematen? Bai, hori da azkenean burutan duzune gaur egun, bai guk ez ginen pentsatzen nabe bat bere denboren, hori dela 8 urte inginoelaik, atrako inoenak ez, nabe bat dena itia berri eta hemen sartu egin instalazioetenak ordaindiko gintuen, baina azkenean iten duzu, atratzen da itzineat, amortizatzen duzu, eta robotak bai, momentuten balio da uniz, baina ez dakit da gauz bet heldu dena teknologia eta azkenean behar duzune biletu errestasunek ere bai. Dire gauz betzuk planteatzen aldirenak eta plantatzen direnak aitzinet, ez? Zerbait robota bezala bertze edozein launtzen duten makinerietan, ez? Edozein arrimetzeko bazkak edo eta zer dakit, identifikazionak animalenak edo handiz gauz, badire gaur egun teknologiek ere apliketu hartu zunek, holako ikuluetean beti lagungarri da, dudik gabe. Zuek sat bat zarete, zaranea elkarte bat, 3 bazkide zaudete, ez? 3 bazkide hasieratik zaudetenak? Bai, 3 etxalde elkartu ginen, ja
justu ginen, ja herrien ginen, eta, bueno, gauzek legeriak eta historiek, estutzen ari zinen fuerte. Edo karriketan, gure kasu Amaiurre nahiko herri beti dena bastante kanpotzara, turismo aldetik ere nahiko muitu dena, eta orduan nahiko inkordio da herrien berian lanitia, ez, eta orduan, pentsatu nien, eta ordez gain ere, errestasunek biletzen dimezen teknologikin orduan momentu hartan biletu duzu errestasunen laneko, ez? Kasunten zen hiruen artean lana beia deizteko erresago edo landeko libratzeko, ez? Da, gero bai azindazen nahiko lepo ginen jatxetan, zinkabituz, eta orduan makineri betzuko errantuen du bezala. Bazkatzeko, por ejemplo, batek erosi edo hiruen artean makin bera iten duela hiruendako lana, azkenean dena erresten du gauzek, orduan hiru elkartu ginen aintzini diteko, hobetzeko, eta, pixket eguneroko bizi ebenpen errestasuna pixka biletzeko, ez? Eta, hortan elkartu ginen hiruek eta hemen gara, ez? 15 urtetu goia eta amitxe gara. Ez da gutxi, ez? Askotan elkarteak iten direlikan horrela, beti, ez dire adostasun batera iristen gero, denborakin ikuspuntu ezberdinak, eta baten bat banatzen da, baina zuen kasua zorionekoa kontrakoa da. Eta, ikusten da, urtea pasatzen dire, gustora izen zaite lanin, eta, azkenean konsumitzaileak esaten dugun, ez? Behar zaituztegu, ez? Gure mendi edo belagaiotan da lanean, alde batetik txukun dana mantentzen, da bestetik kalitatezko produktuak ekoizten. Miguel Jose, eskerrik asko, eta solastuko aurreragoa ber nola joan diren belar mozketak, korteak nola joan diren, eta kalitatea baden edo ez, eta kantitatea. Mila esker, eta beste bat arte. Aizuei, mila esker zuei. Oraingo honetan, behi arraza Pireneikoaren inguruan solastuko gara, eta horretarako azpilikuetara etorri gara, bertan Fermin Barazabal topatu dugu belagaian, bere behiekin batera. Eta Fermin, Pireneika arraza, zu beti dandik, ezautu duzun arraza, ez? Bai, nik beti ezautu gutxean arraza hau. Leheno egin nahi baina Pireneika nik beti ezautu gutxe, bai. Lehenko da moetan ez behi gutxi izan dira, 6 urom diena, eta ete parea bizpiru beti Pireneika izaten ziren. Pireneika arraza, zuk hasieran zenun garaiaitan, ondu zen bolada bati nahiko larri bilizela, ez? Arraza kopuru aldetikan eta pixko bat desagertzea ez dugu esango, baina oso kopuru bajatua, ez? Arron larre. Gero pixki hasi montatzen, lagatu bortzen dintzen hau elkarte hau, eta handiko iti hasi da pixket geota montatzen, baina nahiko larri bila da, bai. 85ean Pireneika, Nafarroko Pireneika elkartea sortu zen, eta zu hasieratik elkartean sartu zinen, ez? Elkartean eta gaina fundadoretik bat nien ez gaina gara. Elkartean. Fundadore izan da gokan bastu gelditu harko ez. Gero, Pireneika elkartean sartzekin, ze onura, ze abantaiak ikusten dituzu, ekarri dutela elkartea sortzeak bai zuri abeltzain bezala, eta bai arrazari. Arrazari eta niri bertan nintzei gauziko behan hauen izanen horretan da, behiak erditzen, ahatxe sortzen dira tipieriak eta ziarri hona da. Ahatxe hamundia heldua da, haregin kasu. Arreko da baterako ongi, baina arreko da bide gaizki, eta azkenean gaur zuzera dena. Eta, genetika ez, genetika ere azken asko hobetu ez, genetika. Genetika jende asko hobetu da. Eta aizelek, gauze puruan aizelek, generalian ongi sortzen da. Mezklada txarra hortako. Aizelek puruan, generalian, egunetai latointa mortz, ongi erditzen di. Gero, Pireneika arrazako behiak, pixko bat reproduzionea, zezena izaten duzu etxekoa, inseminatzen duzu, nola antolatzen zara? Ez da, inseminatzen, izin dizen duzu zezen dela, baina ez du, gu behi gutxi du, eta gero mehan ningurua gaina bada, behi handiz bertzena atena eta bertzena eta zezena, baiuzu bertzena, zezena dugu ez da lanbarik, ez da paetik. Zezena ona da, arrun ona behiko harrila behin, behi gutxi dugu, ez du merexi, neetako ez du merexi.
Eta inseminatzeko orduan, pixo bat azion aukeratu, gustokoa dena, eta zer honek inseminatzen duzu edo albaiteruak? Ez albeitura, bai. Ez neurek ez dakit. Bai. Pena hori eziakit joan ez dakit. Bai. Bueno, orduan ja reproduzionea egiten duzu pixa bat, aratzeak sortzen dire, eta zuk zure kopuruari, azienda kopuruari gero ze irten bide ematen duzu, ze etekin atatzen duzu? Bueno, beti zerbait geltzen da, baina ez da afera handia, Bueno, batipan edo desan, aretzak izaintzen dituzu, zer da saltzen duzuna? Ez da, aratzek izaintzen du, bai, etxean ditutu, bai. Gutxura beraz, ze tamaina hartzen dute, ze adinakin saltzen dituzu? Ba, hortxe, 12 eta 14 hileta tartien, bai. Hor, nola da, terdea nabaren, berda, 14 hileta lastero urruxo balimada, 13 hiletako berda, ja lekutu, eta balimada 60koa, 14 hiletako ere bai. Prezo aldetikan, konforme zaudete, nola joan da pixe bat? Negua nola hasi dauda berria prezo aldetik? Bueno, betiko prezioati, aspaldiko prezioati, prezioakin ezkara egun konforme eta ezkai zina. Irudu pixket mugitu bela, baina ez. Bai, oino da, bentaja da, bueno, hazienda ona bali maizu, nola behia, nola aratxea ona, oino aure gaten da izo, baina kasu tartekoa eta txarrakin, arekin, bai. Orduan, aretze honean, kasuan, salmenta aseguratu duzu, ez? Bueno, badakizu ateriko duzula, ez? Bai. Hazienda ona bali maizu, salmenta aseguret, hortan tranquile hon. Baina, tortzen behitia tartekoak ere. Eta tarteko egiten izan da problema. Hazienda honak ez da pegi. Ez lehen ez obaita, ez gero ez dizen, ja? Hazienda honak beti saldiko da, bueno, beti tamaino saldiko da, baina tarteko hazienda izan da meita unitz. Eta horre dira gazin behar. Zure kasuan aretzeak edo behiak umatzeko orduan gutxuerera pixka bat sinkronizatzen duzu, banatzen dituzu urtean zehar, nola antolatzen zara? Bueno, hortan ez duk asugurri, tokatzen tokatu, ez dut hortan, bai. Zemetzeko patzen duzta, behi kopuruen lekuten eta patzen duzta, o primavera, ero udazkin arditzeko, baina behi gutxina nik ez duk asu egiten hortan. Bazkatzeko orduan, hemen adibidez ikusten daia behiak majo daudela, belagaia ederra bada, bazka bada, horten, nola antolatzen zara, gero negurako negua horten luze joan da, egualdik askarrakin, bazkatzeko orduan ze bazka ematen diezu? Bai, bazkatzen silba, leska ditut, eko belarri idorra. Belarri idorra ditut, alguzia ditut, belarro idorra azkean ona da, belarri idorra ongi jortu balima da, dute guztoro era. Eta belarra siloa zuk egiten duzu ere, boluk edo ze? Bai, egiten du, bai. Ez du nehor egiten, baina auzoko egiten da, bai. Orduan, bueno, tamaina hartzen duzu, bai behi kopuru aldetikan eta bai bazka aldetikan, ez? Azkenean, kontuk ateratzeko pixka bat jarraitzeko behar dire behitu kontuak, eta horretarako badakigu etxeko bazka alik eta gehiena behar dela, ez? Bai. Erosna azten bazara gauzi xugur dira, Bertziz ez dira soa alegria, baina erosten behiz baino okerro baino, bai. Hortengo negua luze joan da, ez? Esan bezala eguraldi kaskarra, euria unitz, ja behiak belageira atatzeko desitzen, ez? Bai zu eta bai itare beraiek, ez? Bai. Horten bai, luze horten. Horten, igual, hoi uno hileta beranto da, daia kanpoa zurtetan baino, bai. Hoi uno eta indoan, nimelo golpia, baina kanpoa arrongi bile onda, gero beti busti, eta horten amniz belaietan, botatzeko bidea egin nuen igual ongarri ez du botatzen alizan. Bantako lan izan du mineala ero zerbait, bai. Baina, bueno, poliki ja eguraldia hobetzen baduie, eta, bueno, gero etorko da belarren sasoia, ez? Bai, etorko, bai, eldore, ja badiriaz, nora segre bisket, bai, belarretan, bai. Zuek ere, bueno, saiatzen zerete korte batzuk ematen, edo antolatzen duzu behiak eta terreno batzuk behiekin, beste batzuk moztu? Ni generala kortea ematen dut, beharren kortea, bai eroz, baina kortea ematen dut, kortea ematen dut gehienak, bai. Baina gu bihar noi, generalean behiekin jateko, bai. Bai, eta ja badakizu zenbatxo bazka jaten duten ere egun normal batean, eta, bueno, ez da ere zen belarra gehiagi gero soberen hori izateko, ez? Ez, belarra sobera arek guti balio da gero, arren gute. Eta belarra urtetik ondora ez da sobera zeizetan maz. Bai, bestela behiak eta, bueno, arazorik izaten dute, hanketatik, atzaparretatik, osasuntxu egoten dira, edo beti behitu hartzaile pixka bat. Bai, behiak osasune, oben oten dira kanpan, ogai dauden bezala kanpan.
etxean dut nidea batean mainguela, hankete behar da bizke behatu, Bai. Ba, bueno, Fermin, ikusten dugu arki moldatzen zarela zure haziendarekin, Pireneika arrazako behi ederrak hor dituzu, eta ia beteak pasatzen dire, eta ematen zuen atzo zena Elizondoko feria ez, istanten konturatzeko berriz ere udan sartuko gara, eta segidan izanen da ez, bueno, ura ere, egun polita ez. Bai, hortan dia, oite bi eta oite hiru, eta gero, bueno, oite batean baina sartzea hortzileria, eta hori direin barra dian, eta bai, bihar badu, bilgura badu udaletxan gauzarren egite, bai. Ba, hori da, antolaketa lanetan zabiltzatenak, mugitu zareten oski, eta aurrerako ere izango du aukera, pixka bat gehiago zentratu Elizondo burutzen den feri lehiaketa enkante nazional horretan, Pireneika arrazakoan, eta izango dire berri gehiago, noiz izen eman, eta sariak eta abar. Eskerrik asko Fermin, eta beste bat arte ondo segi? Bai, nahizen arteo, mil eskerra nitz. Gu hemen gara, torri nahizen laik. Oraingo honetan, Arlatzara etorri gara, hemen erreka bazterren gaude, eta gurekin Xabier Lantz beratarra dugu, bera arrantzalea, txiki-txikitatik, eta bera izan du da, zorionekoa urtengo izokin denboraldian, berak arrautu du lehenbiziko izokina, eta Xabier, zorionekoa, eta poza handia ez hartu zen ulikan, ez? Bai, poza eta nun gogua, deitzeko izoki bat, urtero izaiten dut. Ez bada lehenbizkoa azken ere, bira, suertia, eta hor beti salsan egotena, ez da noiz paiet tokatu hor da. Denboraldia urten apirilaren 15ean hasi zen. Bai, bertze urteetan maiatzen batin hasten da, urten lehenego hasi dute denboraldia. Zuk noiz arautu zenun, segunakin zen? Astiezkena 18. Eta, ezagik, denboraldia nola hasi zen, errekak oso goitu ziren, hasi joan dana, edo? Bai, hasieran lehenbizko egunetan erreka fuerte heldu zen, eta pixko jautsi zenin, eta errekan barna ibiltzia posible zenin, hor hartu nun, bai. Ze zonaldea zen, zure kasuan, nun hartu zerun? Ni hartu nun naztan. Hori Villanuevatik gotxigo. Bai, hor harri tarte batzuk dire, eta hor, sartu hor da, ura haunitz denin zaila da ibiltzia. Izokina konkretukiz gutxuerera, ze luzera, ze pixuzun? Eta egit, 18 zentimetro noski, eta 4 kilo eta 3 laurden. Eta, beti ere... Emia noski zen. Beti ere izaten da, lehenbiziko izokina, izaten da jatetxearen bat interesatua izokin hori erosteko, aurtengoan ze jatetxera joan da izokina? Iruñiko Ansoleaga. Prezio politan edo? Zerbait ere, gaztotako. Bai. 1.000 ez da unitzere, Beste urrengo izokina gutxego pagatuko duten esan ez, hori behintzat, hortik goitikok etxera jateko gustora eta nahikoa ez? Bai, aski hona da gainera jateko. Kuadrilekin bazkarin bat, eta bai. Zure kasuan noiztikan ibiltzen zara izokina arrantzatzen hemen Darlasa inguruan? Ni hasi nintzen arrantzan 9 urtekin, amurreitan. Lehenbizko amurrei hartu nunik Elizondon kutsarilaz. Tirada raro bat inun eta hor engantzatu nintzen arrantzara. Eta ero hemen, muturra sartzen. Jende zaharragun hartin eta hola. Ezpaitut nik lagunik izan du baina arrantzako, beti erratxiko modun bakarrik. Eta ez dakit, beste urtetan, urtero arrantzatzen duzu izokinen bat, edo nola joan dira aurrek urteak? Bai, badira urte batzuk ez dutela hartzen, bakarrik ere, denbora ere izan behar da. Baina, bai, ateitzen dut, bado bertze, bai. Ez dakit, bestetik administraziotikan, arrantzatzeko orduan, geroz da, ez dakit, pega asko ikusten duzu arrantzarentzat? Hemen pega da arraia gutxi dela. Zergatik, natura ez delako errespetatzen eta guk ordaintzen dugu. Naturak ez du barkatzen.
gauz haunitz, ez da nola erratzen den, influenziatzen du, eragina du, izokian. Pues, adibidez, hemen bokanan sarikinta hartzen dute izoki haunitz, eta izokia goitzen ez dena, pues ez du matzen eta ez da hurrengo urteko izaten. Gero ere badire kormoranak, espezie invasora, da babestua dago, mino ari da gaientzen, eta horrek jaten du pila bat. Eta adibidez iparraldeko guardak hiltzen du kormoranak. Hemen ez, hemen ez dute zer egiten. Eta bat ukitzen mozu, pues, multa izortzen dute. Eta bertze gauza bat haitz garrantzitsua izokian kontra da presak. Hemen bota dituzte presa batzuek, ez zutela izokiak igotzeko arazorik, baina bertze batzuk utzi dute kalte gehien egiten dutenak. Eta ez dute izokiri bidia goiti egiten uzten. Ura kentzen dute eta izokik ezin dute pasatu. Eta hemen bada proiektu bat, ireki bai, mino ireki bai da egi bat erdizka. Ematen dute imagen bat, mino ez daula. Ze asmo dute bai egiteko proiektu horretan edo? Ez, presak botatzen justela, mino hor presa haunitz ez dire ukitxo. Adibidez hor, hemen Villanuevako zentrala, indute renovatu kontratua. 2030 arte, eta horrek segitzen du kaltitzen. Bestetik izokin denboraldia noiz arte izanen da? Hori, ekainan bukaera arte. Bai. Eta, bueno, kopuru haunitz arrantzatzen bada, lehenagotik mozten dute, ez? Bai, ez da kupura jetzen. Motz gelditzen gara. Bai. Bueno, zuk aurten mintzaia, lehenbizu garautu duzu, eta presiori gabe, ez? Disfrutatzera arrantzara, ez? Bai, espada arraik eta aspertu ondarko. Bai, hemen tramo txikian uzten gaituzte, eta jende hauniz, eta traban egiten gara bat bertziri. Guain bajatu da alare haunitz, ez? Lehenbiziko egunoetan izaten da furia gehiago, ez? Lehenbiziko garautu arte. Karo, dirua. Hori, sosangi betik. Ba, ni berdin, ni igual. Ez nun hori burutan. Ni disfrutatzen dut arrantzan. Eta errekan egon. Eta ikusi errekan bizia. Eta izorratzen hau ikustia errekan eriotza. Hala ere, bueno, mendikan aurrera, gaur ere gualdi tristeago dugu, baina bajatu da eta lasaiago biltzen zarete, ez? Etxe inguruko gehienak, ez? Bai, guraldi tristi hauek haitz ona dira arrantzako. Bai, eguzkikin ez dute pikatzen. Instanten hartu beharko zu, kainabera eta berriz ere, arrantzara edo, astirik gabe. Ba, rato bat baldin badut, pues, tirada batzuk hemen beran, etxe onduan, ez kostatzen, jendia etortzen da bai urrutitik. Kriston sukarrakin. Songi, Xabier. Zorionak berriz ere, zuri, arrauntzatzea lehenbiziko denboraldiko izokina, eta espero dugu lehenbiziko hortan bakarrik ez geratzea, eta baten bat gehiago arrantzatzen duzun, bazkari edo afari edar bat iteko. Eskerrik asko, beste bat arte. Bale, eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik, urtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.